Gaurkoan txalakari Jane Gabrain Gaztelugundi. Bueno, arloak dana gustatzen zaizkit. Bakoitzak de medio bakoitzak dauka bere haundidasuna eta bere biseria, ez? Oain esango eta antzerkia, ba, bertan nagoelako eta bueno, ba, ja nervioa jarrita daukagu, bihar estrenatzen deu, eta orduan, ba, nire antzerkia egia esan asko gustatzen zaiz. Dauka ba, hori, ba, zuzeneko jendea hor zuzenan eukitzea eta jendearen erantzuna bertan jasotzea, ba, oso aberasgarria da. Eta... zuk aipatu dituzu arrakastatxuenak izan diana, baina beste hainbat gauza hain arrakastatxuak izan ez direnak ere egin ditut. Eta ez horregatik disfrutatu ez ditudanak, lan egin izan ditut, hainbat lan ere, ba, igual ez dianak hain hori arrakastatxuak izan, edo hain komertzialak, baina niretzat ere oso aberasgarriak izan dianak. Bueno, ba, zaila, baina, bueno, ez esango dugu, ba. Beti gala izan da, eta oin pixkat zailago, baina, bueno, gu nahiko ofiziontako jendea nahiko idealista gea eta nahiko bokazionalak eta orduan, ba, nik ustet indarra daukagu laurrea jarraitzeko eta guain egin beharko genukela ustet, ba, elkartu, elkartzen ez pagea, akabo. Osea, nik ustet momentu honek ona dauka hori, osea, behartzen gaitula elkartzera. Bueno, ez dakit, erraza ez dago ezer, baina egia esan Doraren obra oso ederra da. Osea, eta egia esan, osea, begiratu bakarrarekin ja transportatzen zaitu, nora baitea, ez? Da oso onirikoa, surrealista, eta orduan, balderdi hortatik oso, bueno, inspiratzailea da. Eta bueno, eta Garbiren lana ere, ba, oso zenari bezala, ba, oso bikainan ikaspaldian enuen berarekin lan aiten, eta bueno, gero, eske kristun ekipoa dago, bai musikoa, eta bueno, ba, jantziak egindunak, eta bueno, eta argiztapena egindunak, eta bueno, ba, oso ekipo sendoa dago, eta hau denen artean egin da. Ba, momentu honetan ez dago ere aukera hundirik, baina, bueno, ba, Asier eta biok oraindik ere hortxe dago, osea, asko iraundu, eta, bueno, eta leku batzutan, eta zine batzutan, herrin batzutan ere oraindik harrapa daiteke. Beste asko ez dago, beste zer. Ze esango zenduke ikuskizun bat, pelikula bat, kontzertu bat, kantu bat, dana dalakua, zure bizitzan emozionatu intzaituna edo ikutu intzaituna eta horrek inflexio puntu bat egin dizuna izateko zure modu hortan edo zure bizitzarako. Lan egiteko modu aldatu ez, baina igual bi eta bat niretzat oso importante izan zan. Izan zan lehenengo telesaila niretzat, lehenengo lana telebistan, gero ETV nere egiten zan nola sitcom, lehenengo sitcom izan zan, eta orduan, ba, bueno, ba, ni bai, markatu nindun lan horrek. Bai. Ba, zergatik jarraitzen nun horretan.